Euskal Magiaren komunitatea indartzeko helburuarekin, Oñatin magia gala berezi bat antolatu da 30 urtetik berako mago gazteekin. Pots magoak gidatutako ekitaldi honek Euskal Magoen arteko sareak sortzea eta euskarazko magia sustatzea ditu helburu. Euskal Herriko hainbat txoko ezberdinetatik etorritako magoek hainbat trikimailu ezberdin erakutsi dizkigute Santa Anan. Kaixo, Pots? Kaixo! Zer moduz? Zoragarri, oso pozik. Bai, ez da, gaur zer eta zure herrian magia gala berezia aurkeztu duzu eta? Bai, eso lehenengo aldiz egin dala olako zerbait Oñati, ez da hori postekua, zalantzari gara. Eta zer moduz joan da? Oso ondo. Gaurko esan, halako hasiera bat markatzea eta aurrekari bat, zergatik ez da? Eta proba bat txiki bat, ia hau urterik urte egin daiteke zehose, izan leiken, ala ez edo. Zuk aurreko elkarrizketa batzuetan aipatu izan duzu nola horrelako galaren bat izan daiteken mugimendu berri baten hasi, ez? Bai. Eta hori izan da pixkat gaurko helburua edo? Bai, esan dezagun baietz. Claro, azkenean badakizu, Euskal Magoak badaude, Ni neronek ez nuen, halako magorik ezagutzen Euskal Herrian. Ezagutzen, parez esan nahi dut, Eta, esan nuen, oso arraroa, eta hasi nintzanean esan nuen, badago zerbait, elkartzeko beharra badago, bai, eta gaia aztertuta zalantzari gabe. Elkartzea oso garrantzitsua, talako galak egitea, Pots Magoen ikuskizuna ondo dago, ez dakizainan ikuskizuna ondo dago, baina beti elkartzeak badauka beste plus bat. Zezuk aipatu duzu oraintxe bertan, aztertu duzu, masterreko lan batean sakondu duzu, ez, gai honetan? Bai. Eta nola dago magiaren egoera hemen Euskal Herrian gaur egun? Esango dugu magiaren egoera, nire ikuspuntutik, egoera kaskar samarrean, esango dugu, badaude batzuk, kaskar samarrean zergatik, alde batetik, teknika aldetik, Euskal Herrian egiten den magia zoragarria da. Teknika aldetik zoragarria da. Baina askotan, ez dago hizkuntzan ardaztua. Eta ordua ez da, Euskal Herrian egiten da bai, baina Euskal magia da, ez hor, hainbat galdera ikur, ez da? Eta hau da, eta hau izan da gonbidapen bat, lan hori izan zen gonbidapen bat, izateko, hemen badago zerbait, ez duena oso ondo funtzionatzen. Edo funtzionatzen lagundu behar zaion ere, ez? Hori da. Eta orduan uste dut, etorkizuna gazteak dira. Eta horregatik izan da gaur, emago gazteen gala bat. Zerbaiten isla izan da, zerbaiten ispilu, zerbaiten zeinu bat. Eta nik uste dut gero afarian, edutuko dugula aukera hainbat gai jorratzeko. Eta gaur hasiera bat izan da, baina zer dator orain? Zer ikusten duzu egin behar dela? Orain gauza asko. Batez ere, konturatu, hizkuntzan ardaztutako magia bat derrigorra dela, beharrezkoa. Eta horri lotutako mugimendu oso bat. Pentsa, ez dago Euskal Herrian euskaraz funtzionatzen duen magia elkarterik. Hoi gogorra da, Ez dago. Eta hortik hasi behar da. Ez da? Nonbaitetik hasi behar da lanean. Bestela, etorkizuneko magiak ere ez du izango hizkuntza hori ardatz. Eta hori ez dago herriari oso lotuta. Eta hemen ere kartak hori bat. Kaixo, Ier. Kaixo, ondo primeran. Zu gaur Markinatik etorriztea. Bai, Markinatik. Eta nolatan hasi zinen zu magia munduan? Nire historixu nahiko bitxixe da, ze ez da izen betidanik izena magia sali, magia borra esaten nukio, telen magia ikusten barin guztia jaten, baina ni hasi nintzen magian, kuarentenan, etxine gauzen bitxartin, asko aspertzen nintzen. Eta hasi nintzen topetan YouTubeen zelan aztezan magia eitzen, zelan egin magia, da hartu neban baraja bat, hortik hasi nintzen, da hortik abarra izan un bicio, un no parar, kartak, liburuk erosita dena, da onarte. Eta ordutikan hasi zinen ekitaldik eta ematen? Ez, ekitaldi xo, niongo ekitaldi xo izan aurrek urteko ekainin,
Eta hortik aurrera bai izan dela ekitaldi, gustora, eta ontxarte, oinatin, bai. Eta zein bereizgarri dauka zure ekitaldiak edo zure magia egiteko moduak? Nik ustot batez ere nahiko komiku dela, gaur ustot ikusi dela pixkat, nire lagune bebadak izan nahiko komika izan zela magia itzen, eta batez ere nik ustot bebai identifiketan azela asko, nahiko sortzaile izetik, nahiko nire magiko gauzak nik itxotxutaz, eta erosi baino, ez edo nik eitzen, eta nik ustot horre dizela nire alde berezgarrixenak magia aldin. Eta azkenik zer izan da zuretzat gaur hemen oinatiko gala hau? Ba, nahiko berezixi izan da, ze nire gonko gali izan, oindala, astebete gitxi gora bera, eta hau da, lehengoko antzoki horan politxe ikustotena, eta zaratzen esan magia eitzen, baina bortengo garen gatzokixe, potxe konbidatute bai oso berezixe, eta nik ustot, goratu gazela oinatiko garen, nahiz eta hasieran usurbil ezagotan, nahiko kagadan daitxu jotan, baina bai gogoratuko dutela nahiko berzitasunaz, hori da, holako antzerki politx bat ikusti da nik ustot ez dela azten gaine nahiko beteta zeuen, eta guretzako energixa da hori, nahiko berzitxizten da beti. Dia borobil batzuk paperezkoak, koloretakoak, eta laban bat, bale? Plastilinak zut ingatzeko. Eta zut pentsatzen nire uste jain da hau, bai. Kaixo, Oier, zer Kaixo, moduz? ondo. Ondo, pozik? Bai, oso. Eta, zun nola asiztea, Ba- hasi zinen, duela asko izan da edo? Ja urte bat eta pixka gehiago nijoa, eta historia daroa, ze mendian geunden trabesia bat iten lau egunekoa. Eta txabola batean loin bat genuen mendian, eta zen tipo bat frantsesa izena zuen Alois, eta berak esan zuen opari bat zekala guretzat, umentzat, eta esan zuen ezala opari bat ola objetua, baina opari bat zala, eta magia intzigun. Eta gero- hor sartu zitzaizun zuri ere gogoa magia Bai, ez egiten dakit nola. ikasteko igual. Bai, sin más, bestea bezala, sartu izitzen, eta ez da. Eta ordutikan Ba, bai. asitza ekitaldik ematen edo? Bai, ja bai. Ba, bueno, gaur gustora ibiliko zinen hemen, ezta? Pentsatzen oso. ikusi zaitugu eta oso ondo. Bai. Eta ze kontauko zenian pixat zure magiai dagokionez? Ba, bueno, Ola aipatuko zenun, eskatzen badizu truku bat edo emanalditako zatitxo bat kontatzeko. esan nuke oraindik bilatzen nahi naizela pertsonaia bat, baina, bueno, nik uste zehat indetena hementxe, lotxatiana eta hola, eta lasaiana gustatzen zaitela eta erosuna hola, eta ikuskizunak gora beratxoak ere ditut, ze hasieran lasai, barregurea eta gero tentsioa, eta bueno, ikusian bezala, eta gero polita, eta hola, eta aldatzen. Efecto importante. Atzaka botako espero ez bota atzea gaizki. Ondo? Zati guztietien, bale? Eta ondoren esan behar dituzue hitz magikoak. Kaixo, Maria? Kaixo, bai. Zer moduz? Ondo, oso pozik hemen egoteagatik. Eta pixkat, orain hemen gare, baina kontauko zenidan nola asistean zu magia mundu? Ba, nik 5 urte nituenean nire amak eraman zidan lehenengo magoa ikustea eta gainera mago horrek atera zidan aroen trukoa egiteko. Eta hoi kristona gustatzen zitzaidan. Eta bakarrik jo nintzen eta listo, ez? Eta 2017an, denbora pasa izan zen, baina 2017an berriz ere jo nintzen magia ikustera eta ja, momentu horretan ja banekien magia egin nahi nuela eta jo, guztiekin partekatu zer sentitzen nuen, ez? Eta hain politxea den mundu bat, gaina. Eta orain zure magia egiten duzunean, zer da gehien gustatu zaizuna edo zuretzako bereziana den momentu hori? Ba, niri asko gustatzen zait, espektadoriak beti niegandik zati txiki bat eramatea. Asko gustatzen zait magia, poesia, humorea, guzti horiek beti nahastea eta ba hori egitea magiaren bitartez. Baita ere, politxena iruditzen zait. Eta orain bai gaur, zer izan da zuretzat gaurko emanaldia? Ba, netzako izan da oso politxa gainera lagunen artean izan delako, ez naiz hemen inoiz egon, eta ikusi dut, eta ze antzoki politxa dakazut hemen einatin, eta flipatu dut. Sartu nizenean, ja esan diot baita ere potxeri, asko gustatu zaidala, eta jendea baita ere
publiko oso ona. Beti esaten dugu ez, baina ez da beti esan behar dugulako, baizik eta gaur oso publiko ona baita ere eduki dugulako eta oso pozik nago horregatik. Baina nahi detena da ondo pentsatu, 1000 eta 2000 eta 70 Kaixo, Iago, Azpeititik etorri zehazu Oñatira, eta zu nola hasi zinen magia munduan? Magia munduan hasi, nik uste mago asko bezala, magia borraz hauetako jabat oparitu zidaten gabonetan, eta hortxe hasi nintzen pixkanaka jolas hauekin jolastu, eta gero akorretzen ez, gaboneron beste kajaban nahi nula, eta horlaxe hasi nintzen, gaurko egun arte. Eta, Iago, zure ekitaldei dagokionez, zer da nabarmenduko zenukena? Bueno, ni gustatu zait, publikoa gustua gelditzea, ez? Da, gustua gelditzeko, umore pixkat ibiltzet, eta saiatzen naiz, umore, eta gaurko kasuan, malabarismo pixkat ezartu dut. Eta nola, magia aparte, gauzak ez gauzkeio sartu, ikuskizuna onditzeko, esango dut. Eta azkenik, zer izan da zuretzat gaurko ikuskizuna hemen Oñatin? Oso gustua geldiu geha, denok, esango dut. Lagun arteko gala bat izan da, potxek antola du gaina, lagun handia dugula, eta Oñatiko antokia du, eharri zen, hemen magietan, orduan oso gustua. Apaio! Gerrik asko! Papadia! Eta! Bien, Paula, Rafa! Gerrik asko lortziagatik! Musu handi bat!